ikasleak ditugu prest. Eskolako txikienak dira, baina gogotsu aritu dira kanta ikasten. Auskalo mendi potxe eta lotxen abestia eskainiko digute. Beraz, aurrera bihurtekoak! Bartu biotzu, bale? Eskerrik asko, majo! Patxo bat, egugotzu! Super bai! Lazai! Ai, ez hau zaino! Bueno, entzun aiausaku zea WhatsApp bat. Segupe badaku WhatsAppa ez da. Bai, esto es moderno. Last Generation. Eta, esan duzue, Euskalo mendi kantauri dagoe, Claro, eta guk esan du. Bazen gu? Gube kanta dago? Claro, guk copyright dago, Claro, hemen gure kantua kantaiten, eta gu ez, ez. Eta esan du, pagau egiten duzu edo gu goiaz. Eta gu gatoz. Eta jazta, historizia hori, eta bueno, ja, teloia eraizek ahi, Jazta. Ze hotxe etorrikoa momentu potoluena. Eraiko daue, eta unbiak hasiko diren eganez. Musiko baituz. Preparauta dau, Preparauta dau. Emergentziari baldin badau, gurasuak adi eta bila etorre, bale? A la caja. Ulertu da, ez da? Bale, ohartxo honek importantia dira, bestela gero igual numetxo mamaria urtiziako eta ez da komeni, ez da? Zakazu txalo, ingarra gezi garteko, Zuekin txalo, hori da. Eta horai zuekin. Auto aurkeztuko gara. Hori da, potxe eta lotx, bihurteko artistekin. Kaixo, opa, bihurteko artista!
Bueno, oso ondo, Txalo bero bat egugo zeu, eta oso ondo, eta tal propaganda gero diskoak no podía saltzen, hay que aprovechar. Bajetxo gero, kanpoan ergo dira. Eta eskerrik asko, gero detailetxo badaku, aldageletan ahaztu xaku, baina igual da, bale, esan nigu, zeuen gero jantzeko poster polit bat, bale, firmauta. Horregan potxe, gana esan dau baita, gaine, ezebe, mila esker retortiatu idan hori, ondo pasau, eta zer idan hor dantza egiten, ze oso nada bizitzarako eta aurrera egiteko, eta osasunatako.